nire ustez balorazioe, lau urte honetako balorazio positibo bat emon genezak ez da, positibo bat. Nik uste dut lan handize egin jogula, eta aldaketa nabarmena eukinda bela izorretak, ez da. Gauza batzuk ikusi diez, ikusten diez, baina beste batzuk ez diz ikusten, baina lan izugarrizia dago atzetik. Ikusten dizen geuzen artetik, esan dezakegu, adibidez horre erdigunien indan esfortzue, inbertsio potoluk egon diez. Horra adibidez, lau azkenen gurtietan, azkenen gurtien, lau eraikin industrial zar bota diez, Belbi, Fundigel, Mekanizados Maspe Paduretan egon zana, eta gure brigadak erabiltzen zauen tailer txikitxo bat gasolindegi aurrien. Horrek eragin izugarria egin dago herriarentzat. Auzoetan be, nik uste dut pilo bat lan egin dela, azpiegituren arluen hobetu egin da, bidiek egin joguz, hainbat lekutan, argiterize be ipini dugu, hauzune guztitzetan. Jarri dugu martxan taxi hauzuni, nik uste dut garrantzitsua dela, taxi hauzune guretzako behintzet proiektu importante da. Baserrizen seinalistapena gabuz oin lantzen. Bestalde batetik, esan dudan bezala, gauza batzuk giltu jakuz hor erdibidien ero. Ez gara heldu etxe bizitzan lantzera. Emon dugu aurrera pauso handizek, adibidez Fundigelen ereiztiero oso garrantzitsua da, pauso ezinbesteko da. Baina, hori izango zen, datozen lau urtetako erronka bat, ez da. Aber, kapaz garen, behingoz, etxe bizitzak eraikitzeko, ez da.